geube bagara itsasoa. Itsasoak bitxa dakar, baina ez beti zuri-zuria. Inoiz gorria eta inoiz beltza ere bai. Itsas bizitza, arrainketari loturiko langintza neketsua da, arrantzale zailduen esku. Itsas herrietan, gizonezkoen eta andrazkoen zereginak ondo bereizita daude. Arrantzalea gizonezko irudikatzen dugu, baina zer ote litzateke arrantza emakume barik. Andrazkoek emazte, ama eta etxeko andre izateaz gain, beste hainbat egitekoren ardura ere badute. Horregatik, langintza hori aztertzerakoan, hala beharrezkoa da emakumeek egiten dituzten lanak aitortzea eta ezagutzea. Itsas herrietako emakumeen zeregina gizonezkoen lanaren osagarri izan da, bai. Baina, zenbat lan, sare konponketan, arraina saltzen, zenbat ardura, umeak etxekotasun jatorrez hazten eta hezten. Zenbat gau bakarti, itsasoa amesten eta zenbat egun lehorra lantzen. Gizonen ardura nagusia, itsasora irten eta arraina ekartzea izan da. Baina behin portura helduta, lanik gehienak emakumezkoek egin izan dituzte. Ontziak uzten lagundu, arraina salmentarako prestatu, kalerik kale ibilian saldu, eta zerrez. Itsas bizitza arrain langintza da. Uretan gizonezkoena, eta lehorrean emakumezkoena. Baina, bibion lana ez da berdin baloratu gizartean. Arrantzaleen beharrari ikusgarritasuna eman zaio, emakumeenak ostera ez du aitortzarik izan. Etxetik kanpora egiten duten jardunari etxe barrukoa gehitu behar zaio. Kostaldean gainera, hau nabarmenagoa izan da, gizonak denboraldi luzeetan itsasoan egonik, familiako eta etxeko ardatza emakumeak izan direlako. Horregatik esaten da kostaldeko andreek izaera berezia dutela, bizimoduak eta itsasoko kresalak ematen dien aparteko izaera zorrotza eta nortasun sendoa. Eurak dira lan honetako protagonista. 3 belaunalditako lekukoen bidez, itsaso eta portu inguruan beharrean dabiltzan andreei aurpegia jarriko diegu, eta eurak izango dira beste guztien ordezkari. Zareginak, neskatilak, enpakatzaileak, saltzaileak, kontserba fabriketako langileak, armadoreak, administrariak, enpresandreak. Emakumeok gure kostaldeko herrietan duten garrantzia argitara atera nahi dugu, ondo merezitako lekua eman eta egindako lan guztia eskertu. Itsas andereak zainetan kresala daroa. Zaindu dezagun geure geurea dena.